Duela la urte, Magic Agel firmarekin Carlos Bermutek donostian isat dan eirabazita gero, kiente kantara filma oskoa urten. Bilurra zehon, eh? Zerak ez zu, pertsona bat akaso kalidadia ba, makurra biliko dan zezazinua daukan. Baina, bueno, ba, Madriko Pasieran eta baita be e, Toronto nerakutzi kritika oso onak iritsidia. Kasundan kiente kantara, bueno, e, melodrama bat nik uste dut melodrama bat e, dala. Eta ze kontatzen da, bueno, ba, bi emakumeen arteko historia bat, bat alilak azen, hau da, bueno, ba, ez nik esan lokea bezlari bat, eta bestetik, guztiz anonimua dan, bueno, ba, violeta, hau da emakume txiki txiki bat, baina talentu handi batekin. Zerk lotuko itxun bisak, bueno, ba, badiru ba, aurrera itxeko goguak aldu ditula, gainera handesia kontuak be horre izkutatzen dira, Carlos Berrumbote egiten dagoena da, lehengo bueno, ba, estenatoki bat planteau, de bat planteau, eta fango da, estenatoki horri azalak entzen apurka-apurka. Eta ziko gaulertzen, lertzen, azirako planteamentua igual, ez tala guzti, zuzena. Filmak aurrera egiten dauen inian, ikusiko zenbat kapa, zenbat azal, zenbat gauza ditun kontatzeko bai batak eta bai bestiak. Nahi joan imri, hau dalileak azen, osondo dago, baina nik ebalorak urakonauke apuntau, bea violeta da, Eta askotan gertatzen den bezala, on jaz, txampa ontan, jaz, zarixei begira jartzen garen ean, bueno, nik maskortxon bat, zilarezko maskortxon bat ebaloraken lorakendako ez nauke deskartauko. Danadala dakizuen bezala hori epaimaiak egiten itendau, bestiok ikusi, entzun eta askotan txalotu edo txizua bota lasai, zekin tekantarak badauka estrenatzeko data, hortaz, bueno, udazkenia, danok zinea gertu dukoga, eta berri ikustuak aukeria bukuko batzuk, eta beste batzuk estrena dixatak ero, zeuen zinitan ikuste aukera hortaz, kin tekantara, Carlos Bermutena, ez dut uste, ez uste, aurrekoan bezala, maik algelekin bezala ba, bizari erungo itxunik, baina bateo beste eruatia ez nauke deskartauko, aukera politxabenetan onartu biharra daukat, guesterra estela nere genero guztokuena, badau telebiztak ate bat atzalde hojartzen dauena proposamen txon bat, eta nik ez dutak kasu ondirik iten. Kasu ontan baina The Sister Brothers itxuruan adukan film horretako bada. Beneziatik ekarra dugu, bero-bero ondion eta gainera zuzenda isak, bueno, ba, bezapeian, zuzendari onenaren zari lortu dugu bertan. Zei ikusiko, badirudi, Sister Brothers, hau da, bueno, ba, nahi honeik, Bueno, ba, enkargutxuak onartzen dituela, ez nola nahiko enkarguak, izan behar jendia akatzeko enkargua lortzen ditue. Bueno, ba, komoroduak, eskatukotza, baten bat akatzeko, eta bide batekin gotza e, filman ziar bideo hortan, bueno, pertsona horren atzeti joatiaz gain euren burua beto daue, eta nire uzez hor da guesterra bai, baina atzian gidoion bat eta historio bat dauen bueno, guesterra izan, zientzia fikzioa edo thriller bat izan. Hortaz, nik bakero kontuetan, indisoak eta bakeroen kontuak ez ditut gogoko, baina kasuen dan hori guzteko gogo ditut. <laughs>